arazoak izan ditugu seinalearekin, baina berriz ere zuzenean gara. Azkoititik konpondu dute izan dugun problema txikia eta partida gaurrera jarraitzen du, ez dakit azkenengo tantoa ikusteko aukerarik izan duzuen. Maili dejada egiten saiatu da, ez du eskuan pilota behar bezala sartu eta txapazpira joan zaio. Eta oraingoan aroak bien tartera bidali, aurkariei pilota txarra paratu eta Mailik eramaterik ez du izan. 13 eta 18tik 14 eta 18kora pasa gara. Eta aurreko bi tantoetan aroa izan da aurkariak behartu dituena. Bai, leheneko tantuan eskubiakin bildu du eta hor Mailiri bote txarra egin dio eta ezin izan du jokaldia egin, eta oraingo hontan Mailik ezin izan du pelota hori txapan gora jundadi. Eta naroan sakia, ezkerrez ondo irantzuk, beste aukerako pelota bat naroantzat, atzeratzia erabaki du. Egoan eskubiz irantzuk txokorau, baztertu pelota hori, Mailik agintea pasanagian atzeratu du pelota, baina hanek defentsa boleaz ondo defendiu du. Hor, esango nuke bigarrengo pelota zua dula holaxe, boleaz defentsako erabiltzuna hanek, eta egile esan hori normalian asko ditu jokaldia da, aurratuta baldema hor pelotaz buruz gainitian oso zaila da, boleaz ondo defenditze dulako. Izan liteke, horien konturik ez daramat, oraingoan atzera pilota bidalita tantoa lortu du Maili Barrokalek eta arazekeino egin duen, besobiak koran zaltxa ditu. Jada tantoa egiteko garaia bazutela. Bai, esango nuke arrazoitutan ikuste behar zutela tantoa. Irantzuk eta biek berriz ere partidan sartzeko. Konturatzerako lau tantora jarri zaizkielako Etxekolonia eta Mendiburu, eta azkenean tantoa eginda 19. eskuratzea lortu dute Barrokalek eta Etxebestek. Eta ez dakit Mailik eskubilan horri indun keinu batik eskubilan pelota sartu zaion edo eskubilan mina jarri zaion atzore partidan esan zian sartu zitako la pelota eta molestia zitula, eta hori indun keinu batik esango nuke eskubilan berrezen molestia egin jarraitzaula. Baina bueno, oingoz ez da mina hondigan ez du ematen dakanik, agintzen la pelota earkia delako mugitzen. Izan liteke atzoko elkarrizketan Tafaian aipatu zigun, eskuetako bat minuta zuela, ez dakit eskuma edo ezkerra izango zen, baina kaso eskubia, akaso pilotaren bat sartu izango zaio gaur ere, eta horrek emango dio mina Barrokali, eta horre eskuak herrialdera eraman du eta izango nuke eskubila dula minduta. Minkeinu bat egin du, beraz nik uste eskua minberatuta izango duela behar bada Maili Barrokalek. Orain ere atxeden setera etorri den unean eskua bestearekin, esku batari bestearekin heldu dio, eta horre keinu deseroso bat egin du aurpegiarekin, beraz ez da gustura izango eskuan hain segur mina izango duelako. Alere badituzue 2 edo 3 aste finalerdia jokatzeko Iruñean edo Miarritzen, eta beraz eskua errekuperatzeko bai zeuk eta baita Mailik ere izango duzue tarte pixka bat. Bai, oain denbora badakau, izango nuke oain Mailik partida Alemailen bukatzia nahi dula. Sakearra izan da azkena indu nau, 6 ingurutikan sartu behar izan da pelota ezkerrak egin da zorro daño goruotik joaz, eta ezin izan du sake hori erreztau, eta azkenengo sakea, bikote gorrian azkenengo sakea dijoa, gontxe Maili Barrokal. Sake geiztoa jarri du orain urrengo Barrokalek, eta honetan ere gauza bera egiten ahaleginduko da azpitik, eta lehen bezala geizto erantzunik gabe geratu da. Sake hori bukatu da partida. Azkoitiko gure pilotalekuan Maili Barrokalek eta Naro Agirreren ordezko lanak egin dituen Irantzu Etxebesteko 22, Naro Etxekoloniak eta Mendiburu 4, eta azkenerako punturik gabe bukatu dute 3 hilabete eta erdi pasatxoko ligaxka fase luzea. Etxekoloniak eta Mendiburuk euren onena eman dute partida batzuetan, beste batzuetan ez bezala, eta gaur ere lan ona eginda eta maila txukuna lazaratuta egingo dute aldageletarako bidea. Bai, bueno, esango nuke gaurko partida honetan ez dela Islau bikote urdina maila hobeto jokatzen badaki delako, eta bueno, esan dezu bezala azkenian txapelketa punturik gabe bukatuko gue.
aldiz irantzuta maili guztua ikuste ditu irrifarrez, behin lana ondo bete duelako, eta jokoa nagusi izan dialako eta gaurko partida oso batin duelako. Oain berriz, bigarrengo partidan berotzea ataia pelotaiak, alde batetik Goiuri Zabal eta Irati Zabalan ordez izangoan Leire Oskoze osatuko dute, bikote gorria eta bestetik Eneritz eta Maitek bikote urdina. Eta zuek bukatu duzu ligasa eta puntua bere garrantzitsua final erdian zeinen kontra aritu beharko duzuen jakiteko. Hori da oain, Iera eta Oianakin batea 8 puntuta jartzaiala esango nuke, eta orduan tanto berakian arabera hor aurkariak erabakiko ala eta guztize esango nuke oain bigarrengo partida honetan ikusi berko ala zenek irabazteun, baina esango nuke ja guk semifinalak Iera eta Oianan kontra jokatuko ditola. Izan liteke Iera Iturriaga esan digu alegin dela bigarren partida hau amaituta sailkapena eguneratzen, eta gero telefonotik begiratuta bada ere emango dizuegu lehendabiziko 4 postuetan sailkapenean nola geratu diren kontuak, eta aipa dezagun elkarrizketetara jo aurretik final erdietarako guruzaketak honakoak izango direla. Lehenengo bikoteak 4. geratu denaren aurka jokatuko du batetik, eta bigarrenak eta 3. izango dute beste partida hori jokatzeko bete beharra, eta elkarrizketetara jo aurretik azkar errepasa ditzagun partidak utzi dizkigun zenbakiak. Maili Barrokal izan da tanto gehien amaitu duena, Sakez 5, Moztuta eta Zabalera 2, Bejadaz eta Atzera 3, eta Txokoan Luze jota Airez eta Zabalera bana galdutako 3 izan ditu. Irantzu Etxebestek berriz galdutako pilota 2 eta tanto bakarra eginda. Airez amaitua hain zuzen ere galdutako bakarrarekin amaitu du partida Etxekoloneak, eta egindako batzuk izan ditu, Sakez 4 eta bien tartera eta irekita bana, eta baita beste 2 Atzera jotako ere, eta egindako eta galdutako banarekin amaitu du partida. Hemendiburuk Dejadaz egin du, amaitu duen tanto bakarrura eta galdutako bat izan du. Oraintxe bertan aipatu dizuetan moduan, hautxe guztia 40 minutu eta 13 segundoan gertatu da, eta azkenerako garaipena 22 eta 14 lortu dute. Gorriz aritu diren Maili Barrokalek eta Irantzu Etxebestek, Etxekolonearenetan Hemendibururen aurka, eta zuek nik uste da Iera Iturriagarren eta Oiana Orbegozorren aurka jokatzeko seguru zarete. Bai, izango nuke baietz, ezta hor txapelketa zelkapenean lehena gelditu dira Goiuri eta Irati 9 puntukin oraingoz, hau irabazizko 10. puntua, baina bueno, hala eta guztize 9 puntukin lehen hau zelkapenean, aldiz Ainoa eta Leirek ja atzo bukatu zituzten lanak eta 7 puntu eskuratu zituzten, eta berriz Iera eta Oiana eta gu 8 puntukin gaude, beraz nola lehena 4. aurkadan eta bigarrena 3. aurkadan esan dugu. Bestelaxe, hor zailkapena eguneratu gabe dago, gu izango gineake 8. puntu horrekin 3. postu hortan, beraz final erdietan Orbegozo eta Iturriaga izango ditugu aurkari. Eta beraz, final erdietarako gurutzaketak erabakita daude, batetik lehendabizikoak eta 4. jokatuko dute esan bezala, eta hor gero egingo ditugu kontuak, baina orain elkarrizketa 7an irabazleak Maili Barrokal eta Irantzu Etxebeste jarri zaizkigunez, haiengana hurbilduko natzaie, eta ea zer kontatzen diguten Bergararrak eta Beratarrak gaurko partida irabazi, eta Barrokal Agirre bikoteak ligaxka fasea 8 punturekin amaitu eta gero. Irantzu Maili, gaur ez dugu Irantzu ordezko lanetara etorri zara, baina lanak ondo beteta puntuarekin joango zarete etxera, puntuak ezer ez zuen erabakitzeko, baina bikote honek zeinen kontra jokatu behar duen erabakitzeko balio izan du? Bai, alde batetik puntuak, ez zuela jokoan hori semifinaletara pasatzea, lasaitasuna niri behintzat ematen zian pixko bat, baina, nekien gaurko puntuare igual irabazi nahiko zutela sailkapenan gora iteko. Eta, nik nire lana nahiko txukun ditut, baina uste gaur Mailik asmatu duela primeran bai sakean, bai pilota mozten eta pilota bizi-bizi erabiltzen.
eta nik uste hortik asko errestu dula partida irabaztia. Eta ze aurrelaria zarela kontuan hartuta, lan hona egin duzu atzean ere? Bai, tarteka atzean ere entrenamendu batzuk egiten ditut, eta gaurkoan benpin nahiko ongi asmatu dut horratzetik. Eta irez tanto bat amaitzea ere lortu duzu? Pues ez konturatu eroin. Oki. Eta atzean behin eta berriz, han eri beste bat gehiago jogaraztera ere joan zara, eta askotan lortu duzu hori? Bai, egiarran pilota ongi sartzen zitzan eskuan, gozatu dut kantxan, pilotaka da onak ematen saiatu naiz, kantxak ubritzen eta Maili laguntzen. Eta Maili, zeu aurrean sakearekin aurkariak nahasten egin duzara eta ezkerparetara kantxaren erdira azpitik edo zabalaldera sakeak atera eta lortu duzu, helburua. Baina bukaera aldera behar bada atzoko eskuko karga hori nabaritu zaizu edo gaur beste pilotaren basartu zaizu? Ez, hasieran nik uste dut oso ondo hasi naizela, eskugo min gabe, baina gero ja bukaeran karga berrio eskua pixkan mindu zai, baina banekien bukaera arte segidoan ebala, eta nik uste dut irantzukatzean oso ondo lagundu doztela eta puntua irabazita oso gustora. Eta moztuta tanto amaitzen saiatu zaren bitan, txapara joan zaizu pilota, baina alere tanto asko bukatzea lortu duzu, zeu izan zara, partidan tanto gehien amaitzu izan dituena. Bai, banekien hasieratik partida oso gogorraukiko ginoala, eta saiatu hori moztuta azpitik jolasten, eta nik uste dut helburu hori lortu dugula, eta oso gustora. Eta gaurko 8. garaipenarekin, seguru zarete, Iturriaga Orbegozo bikotearen aurka finalerdietan, oraindik ez dakigu non jokatuko duzuen, baina bikote zaila izango duzue aurkari. Esan duzkoe Biarritzen jokatuko dugula, orduan bikote oso gogorra, badakigu Jerak eta Oianak nola jokatzen duten, txapelketan ziar 2 partio jokatu ditugu beren kontra eta bat irabazi eta bat galdu. Oin 3 aste dauko preparatzeko eta topera joango semifinala jokatzea. Aurrekariek ez dute balioko finalerdietan gauzak desberdinak izango direlako noski, tentsioa eta presio ere sartuko direlako tartean. Bai, azkenean semifinal bada, ez da ligila, orduan nerbis hori horrek eukiko ditu, baina badakigu nola jokatu egun, tentsio gabe, joango jokatzera eta garaipena lortzen dugun eta finalerako txartela lortzen dugun. Azkena, Naroari galdera bera egin diot eta zuk ere eskuak ukituta dituzula emango aldi ez du eta 3 astean eskuei? Oin saiatu fisiora juten, masaje hori ingozte eta rekuperau semifinalerako tope egoteko. Ea bada, eskuak ongi dituzun Miarritzerako, eskerrik asko neskak eta 3 aste barru arte. Bai, zuri honai. Hau etxek beraz, Mailiren eta Irantzuren hitzak eta orain bertara etorriko dira Naroa eta Ane, hementxe dira elkarrizketa postu honetara etorritan. Neskak aurrez duzue partida irabazterik izan, punturik gabe agurtu duzue ligaxka, baina partidaren bigarren zatian sartu zaretenean, zeuen maila ematea lortu duzue hainbatean, naiz eta punturik lortu ez. Nire maila ez dakit manduten, egia da tanto batzuk onak indituztela eta horrekin galituko naiz. Hasieran kosta zaizue behar bada partidan sartzea eta horrazkarri egin dizuete markagailuan Mailik eta Irantzuk. Bai, hori hasieran ez dakit lausak ez edo inditen, hori konfiantza eta galtzen duzu, galere lortu dugu buelta matia eta konten horregatik ere. Naroak hoi bezala atzean ez du jokoak kargatzen, aurrean saiatzen delako tantoak amaitzen eta zuk Irantzuri behin baino gehiagotan bizkarra erakutsi diozuane. Bai ez, azkenean saiatu garago atzera botatzen, oportunitatea eta baginulaik aurrenak itzera, ez da nahikoa izan, eta Eta zeuk Naroa aurrealdean behin baino gehiagotan nahastu duzu jokoa, tantoa bukatzen saiatu zara eta tantotxo batzuekin joango zara, tantotxo batzuk amaituta joango zara etxera, eta horrekin geratu beharko duzu gaurko partidatik. Bai, nahi beste ez jugu inez, baina hor saiatzen nintzenin egia esan gero ni erortzen nintzen zepun, gero berak kontraerasun berak iten ziten tantua, eta hoxe. Txapelketan gainera Aneren eskuko minak zirela eta ez duzue 2 partidatan batera aritzerik izan, batzuetan zeuen jokoa ematea kosta zaizue, baina azken aldera oso maila polita ematea lortu duzue eta balantze orokorrean horrekin geratu beharko duzue. Bai, esanen nuke, hasieran kosta zigula ez, eta gero, nahiz eta 22 ez garen nahietu. Esanen nuke, partido batzutan zuk santzuna, gure mailatik gertu doi ibili garela, hortxe.
Baina, bueno, beti atzetikan, sanen nuke gaur pasatu dena ez, hasierak zaten dire importantik ere bai, eta gaur ere hasieran ja zulua ireki digute, eta bueno, gero zaila intzigu zulo horreri eusten bai, baina, bueno, buelta matera ja zaila. Ez zarete ez Iruñean ez Miarritzen izango, baina hemendik aurrera txapelketa berriak eta xede berriak ere izango dira, eta horietan hasi beharko duzue burua jartzen. Bai, dutikan gabe hau atzen du, indako gauza honakin gelditu, txarretatik ikasi, eta hoxe, entrenatzera eta aurrengo txapelketatan ilusiukin. Hala ere, partidaren bat izango duzu oraindik, finalerdietan zeuek izango zaretelako osagarri. Aurrean finalerdietarako sailgatu ezareten bikoteak izango zaretelako, jaialdiak osatzen. Pues ez nekin ala zenigan gu presagonen gara jartzen dizkiguten partiduk jokatzeko eta kantxan guria mateko. Eta horietan gainera, presiorik gabe jokatzeak lasaitasuna ere emango dizuen noski. Bai, teoria atletikan, bai, gero egia da hor kantxara tetzen zaren beti tentsio puntu bat nik benpin zaten dut, eta, bueno, kusko da, ber nola joaten diren. Ea bada, ondorengo partidetan zer gertatzen den, eskerrik asko neskak eta hurrengo arte. Bale, ba. Hau esek beraz, bi galtzaien hitzak, Naroak eta Anek ere nik uste arro bukatu behar dutela, txapelketa ez dute behar bada punturik lortu, baina Santxazio onak ematea lortu dute, Anek gainera burua uste nahikoa izan du eskuekin eta horrek ez dio lagundu, mailarik onena emateko, horrek ez dio mailarik onena ematen lagundu, eta tira, hurrengo partidetan izango dugu haiek ikusteko aukera, Miarritzen ezpada Iruñean, eta nire maila txukuna, emango dutela ez dugu inolako zalantzarik, eta bien bitartean hemengo bigarren partidan jokatuko duten lau pilotariak prestatu dira dagoeneko jendearen aurreko aurkezpena egiteko, gorri zariko dira, esan bezala Oiuri Zabaleta eta Leire Oskoz eta urdinez Eneritz Arri eta bertako alaba Azkoitiarra eta Maite Mujika Eulatearra izango dituzte aurkari, eta une batetik bestera ikusiko dugu bigarren partida honetan zer gertatzen den. Hori da, esan dezun bezala, Unai uzet mobila bialdu izula azkenian finalerdiak nola izango eta ze kolorekin da nu jokatuko ditaun. Eta bueno, ez bana oker leheno aipatu egun bezala, gu Mai Dabilok Oiana eta Ieran kontra jokatuko du Biarritzen, bikote kamiseta gorriakin ibiliko dira Iera eta Oiana, eta gu berriz urdinakin, eta Iruñan izango da finalerdia berriz. Halaxe da, zeuk gainera Iruñeko finalerdia jokatuko den astean Euskal Selekzioarekin izango duzu konpromisoa, eta beraz zuek Nafarroan jokatzerik ez, zuek Lapurdin jokatuko duzu Miarritzen, eta hori dela eta Zabala Ruiz da Infante Leire Galeano partida jokatuko da Iruñean, eta alde batetik lasaitasuna emango dio horrek behar bada Leire Galean hori ezpaita inoiz aritua Iruñeko Miarritzen, eta pilotaleku ezagunetan partida garrantzitsuak jokatzea hobe izaten delako. Hori da, orain, ordoaz, bigarrengo partida jokatuko duten lau pilotariak, korrikako petuakin aurrelariak oingo kaso hontan, Eta, bueno, bikote gorria, Goiuri eta Leirek osatuko dute, Leire Iratiren ordez dabil ratzelari lanetan, oharitukoa gaur, eta bestetik bikote urdinakin, kolore urdinakin, Eneritz eta Maite Mujika. Eta finalerdietako kontuarekin amaitzeko, Miarritzen Iturriaga Orbegozo Barrokal Agirre partida jokatuko da, hor gorri zariko dira esan bezala Jera eta Oiana, eta Maik eta biek elastiko urdina eta gerriko urdina soinean duzuela egingo diezue aurre. Horiek ordea apirilaren 7 eta 13ko kontuak izango dira, eta horiek hemendik 2 edo 3 asterako izango da proposena. Horrengoan Azkoitiko jaialdi hau nola amaitu behar den ikusi eta zuen ganatu behar dizuegulako. Gorriz bigarren partida honetan Zabaleta eta Oskoz, urdinez Arrieta eta Mujika lehendabiziko sakea Eneritzentzat izango da, eta ja bada lasai eta presio erantzirik gabe nola ari daiteken hemen bere herrian Eneritz Arrieta Naroa. Bai, nik uste bere maila emangula, eskuak inda gorputzez atzeko partidatik zemoz datorren, baina bai,
Hortxe lehenengo sakea, ezkerrea, bote inda gero eskuiratara, Leirek ondo. Arazoik ez du izan hori bueltatzeko, berriz zehatza. Eta gaur akaso urdinen estrategia Goiuri jokoan ez sartzea izango da. Aurrean badakigulako min handia egin dezakeela, maila bezala. Hori da, Goiurik ez du berrasko tantua bukatzeko, dakan aukera bakoitzean gainea postura guztia menperatzeitu, bai boleaz, bai gantxo, bai dejada. Beaz, nik uste esan dezun bezala, bikote urdinen estrategia, Goiuri jokuan alik eta gutxien sart dadin izango ala, eta sartzean ian atzetik sartu dadinen minik eziteko aurraldean. Leire Oskozek ez du lehendabiziko partida ordezko lanetan, promozio mailan ere aritu da. Eta hemendik astebira duela astebi Zegamako tokialain eritu zen Naroa etxekolonearekin batera han Mendibururen partez horrez zuten irabazterik izan, baina gaztea izan arren erakutsi zuen maila ona emateko gaitasuna izan baduela, eta Ausko aldetik arnasa luzeko pilotaria dela, eta gaur Irati Zabalaren tokia hartzera deitu dute, eta Nafarrak hau betez onartu du ados pilotaren ordezkariek egin dioten gonbidapena. Lehendabiziko tantoan Leire behartu dute, eta oraingoan erasotik, defentsatik erasora Eneritz pasa da azkar txokoan dejada egin du Zabaletik, hor biltzearekin ez da konformatu Azkoitiarra, eta txokoan dejada ederra egin da. Bigarren tantoa lortu dute Arrietak eta Mujikak, Naroa. Bai, hor Goiuri lehenengo ezkerrian lagadu eta gero zabaldu pelota hori, baina Eneritz olako pelota eta askotan normalian bentsat iritsitea, bere burua botatzeko arazoik ez du atzore ikusi genuen. Eta gaurkoan, biltzia ez ezik, tanto itiare lortu du eta orain gontan. Sake oso gaiztoa, eta azkenean Leirek 6 eta 4 ingurutik pilota hori eramateko ez zerragiterik ez du izan. Eta Eneritz sartu da, partida honetan sartuta. Eta ikusten da herrian arizeak ez diolan nervi horiek sortzen. Bai, kontzentrauta ikuste deu, belan atxukun egiten eta partida hasiera ona eman dile, 3 eta utz, ala eta guztize bikote gorriakin ezin da filau. Esan deun bezala Goiuri gero aztan ian hor pelota moitzen segitu, lortzitulako tantuak. Bigarren tantoan atzera gabe saiatu da bera tantoa bukatzen, baina ez ditu aurkariak ez du Eneritz. Hobesan da ez ustean harrapatu, eta nik uste hori egiten behin baino gehiagotan ikusi behar dugula Goiuri. Bikote gorriarengan izango den zama Leitzar gazteak hartu behar duela, oraingoan Zabalera eta beraiek pasako dira agintzera, Goiurik atzera, boleaz Maitek jaso. Zabaletak ireki eta Maitek Zabalaldetik bildu. Txokoan dejada arroa Goiurik, baina txosta kausitu duenez tantoa lortzeko abagunea eman die txostak berak Zabaletarik eta Oskozi, eta distantzia murrizten hastea lortu dute 1 eta 3. Bai, eta ikuste deu pelota ez dula aldatu, pelota berdinakin jarraituko dute bikote gorriak. Eta lantxe, Goiuri Zabaletan lehenengo sakia. 1 eta 3 markagailuan, sake ateratzera dator, lasterkaldi txikian. Txapelketa honetako pilotaririk gazten 15 urteko Leitzarra, oraingoan berak izango du agintzera pasatzeko aukera, Ormabikoa, eta tanto ederra ziztelkatu du. Orain ere, txapelketa honetan eta ados pilotaren koadroan ari den pilotaririk gaztenak, sake bueltan atze jokaldia egin duen. Bai, hortikan bipareta zaila zanitia atzian zeolako eta erdiparian hor indarra ondila emertzako, baina gile ezan Eneritz beha baino ezkerre ozeon, eta hor Zabalian zulua ikusi du eta eharki bukatu du tantua. Eta konturatzerako etorri dira, tanto bakarrera, 2 eta 3 markagailuan berdinketarako xantza orain Goiurirentzat eta Leirerentzat. Zabaletak gantxoa bai, baina txapazpira joan zaio. 4 eta 2 markagailuan hor hankageldian sartu da, eta beti hankageldian sartzeak zailtasun erantsi bat ematen dio pilotariari, ez du asmatu gantxoa botatzen eta doitzen ere ez, eta azkenean txapazpira joan zaionez. 4. lortu dute Arrietak eta Mujikak. Hori da, alata guztize
aipatu nahiko nuke Goiuri konfiantzaz beteta hola hor ikuste deu, bai boleaz, da bai bipareta ezker gantxo danetik indu. Sake gaiztoa Eneritzek, erantzunik gabe geratu dena 5-2. Eta bigarrengo sakia, bigarrengo tantua ituna sakez, Eneritzek, hor asko aida baztertzen pelota. Eta 2-5, bikote urdina aurretik. Harri eta erasoko pilotaria dela esango dugu, Sakekin ez da, asko nabarmentzen, baina erasora pasatzen aukerak Zabalik begiz jorduko badaki erasora pasatzen, eta oraingoan odolkiak ordainetan Goiurik eman dizkio Maiteri, pilota zaila jarrita ezkerparetaren inguruan, eta Maitek ezkerrez zenamaterik ez du izan, ez da oso pilotari galtzailea Maite, asko joarazi behar zaio, ari baten bat galtzea nahi baldin bada, eta hau gaiztoa zen eta erantzuterik ez du izan. Bai, hori da hor, Leirek sake restuan paregabe indu, eta gaina pelota errestatziaz gain ezkerrezkerrian sartu du, eta Maite itantua indio. Hiru eta 5 markagailuan, eta beste tanto bat martxan Azkoitiko gure pilotaleko honetan. Airez sartu da Zabaleta, txokoan utzi du pilota Harrietak iritsi eginda, eta pilotari galtu bera eman da Maiteri joarazi dio beste pilotakada bat Goiurik, oraingoan Leirek behartu du Eulatear veteranoa, atzera Oskozek, eta baita Maitek ere. Oskozek luze, Harrietak sartzerik ez, Maitek Zabalera, Goiuri sartuko da jokoan, txokoan dejada ez doia, txokoan luze, Eneritzek atzera, ezkerrez, Goiurik, eta are atzerago Eneritzek, Oskozek bildu, Eneritzek txokoan, bertan da Zabaleta, gaiztotu gintzaio baina ekarri, Eneritzek ireki, Leirek bildu, aurrez egin duen legez, txokoan luze jarri du Maitek, Goiurik ireki, Eneritzek bere burua lurrea bota eta jaso, eta txokoan dejada ederra egin du. Goiurik baditu bidagoeneko modu horretan amaitutakoak, dejadaz amaitutakoak alegia, eta tanto bakarrera jarri dira atzera ere, Zabaleta eta Oskoz berriz ere Goiuri protagonista aurreko kuadroetan. Bai, hemen lehenengo Eneritz Zabala bialdu du, eta gero hor Maite atzea eta aurrea gatu da, zein etzekila, eta hor dejada bota du efektuakin, da ez da iritsi Maite. Sakea luza jarri du Goiurik, Maitek eraman, Airez Zabalera, Leitzarrak, Azkoitiarrak bildu, txokoan dejada Zabaletak, iritsi eginda Maite. Pilota ura jasotzera, Zabalera luze, Goiurik, eta azkenean ez zeuden kokatuta, behartzen tokian Eneritz eta Maite, aurretik Goiurik asko behartu baititu aurkari biak, eta azkenean ez batarentzat eta ez bestearentzat, pilota frontitxalen erdingurura luze jarri da, tantoa Zabaletak berak lortu du, 5 berdin. Hori da hor, eharki ikusi du Zulua, altura gehiegirik eman gabe pelota atzeatu du, eta ezin izan du bikote urdinak eraman. Sakea arrain doin gontan Goiurik, baina Maitek arazi gabe erantzun, hortxe bipareta efektuakin. Eta jokaldi horri beste jokaldi batekin erantzun nahi izan dio Eneritzek, etzen bat ere xamurra, eta iaiaren faltan geratu da. Dejada hori txapa gainerako 6 eta 5 markagailuan aurretik jarri dira partida honetan lehendabiziko aldiz Zabaleta eta Oskoz. Hori da, eta ikuste du bikote gorri jagoin arte atzetik jun badare komoda zebilela jokuan, horra aurrian Goiurik erraz moitzezulako pelota eta Leirere atzian sendo zebilelako. Sake gaiztoari erantzun behar izan dio Maitek, eta sake bueltan Zabalean pilota jarrita agintzen hasi dira Leire eta Goiuri, oraingoan beste abagune hon bat, tantoa bukatzeko, txokoan moztu, Maitek jaso eta pilota atzean jarri, Leire geraman,
aukerako pelota Eneritzentzat. Eneritzentzako aukera orain, bien tartera luze, ezkerrez behartuta Leirek eraman. Maitek txokoan deja da. Goiurik ireki eta Gaizto Jarri. Eneritzek jaso eta Gaizto Jarri ere bai, eta gero beste dejada batekin erantzun nahi izan dio Txokotik Zabalera. Goiurik eta ura ez da txapa gainera iritsi. Seina marka gailuan partida honetako bigarren berdinketa, hain zuzen ere. Hor, Goiuri beste behin dejada egin eta jokaldia iten saiatu da ez Zabalera dejada hori inaz, baino txepazpira juntzeko. Seinako berdinketa marka gailuan gauzak horrela baldin badoaz partidaren amaiera arte. Jokaldi asko ikusi behar dugu. Eneritzentzako animoak. Herritarrek eta baita ingurukoek ere hemen ez dira. Azkoitiarrak bakarrik Azkoitiarren bat edo beste ikusi dut eta gaurkoan alde horretatik inguruko pilotazaleen berotasuna sentitzeko eta jasotzeko moduan izango da Eneritz. Hor asko gaizto du zaio eta jokaldia egiten hasi denean txapazpira bidali du pilota Azkoitiarrak. Hori da, eta orain bikote gorriak jarri da horretik, 7 eta 6 ikuste deu. Bai peloteuan da, baita tantotan, partidako lehenengo zati honetan oso parekatxu dijoala asuntua. Sakea luze eta Gaizto, txokoan Goiurik. Eneritzek ireki, Leirek bildu eta bien tartera luze Jarri. Maitek eraman, bolea goxo Goiurik eta tanto ederra lortu dute. Oskozek eta biek, 8 eta 6 marka gailuan, aurre aldean Zuluak ikusi orduko. Tantoak amaitzen ongi dakiela, demostratzen ari da Goiuri Zabaleta. Bai hori da, eta gaina aire sartzeko beldurrikan ez du. Nik uste aurreko urtetik honea salto handiena hortan txendula, aireko joko hori iteako handakan segurtasun hortan, eta gaina oso ondo diteu. Pelot jokaldi, aurkariei ez ematen denbora ondo kolokatzeko, eta hola Zuluak errazo. Eta oso gaztea izan arren, ikusten da hemen kantxan ordu asko pasa duela eta Leitzako aurrera pilota eskolan entrenamendu asko egina dela Goiuri. Bai, hor aurrian komoda ikuste deu, jokaldiak nahi ditu bezala egiten, oingo honetan bikote urdina atxeden zetera dator, nik uste egun egokila dela, hor 3 tantoko partziala egiten nahi baia, eta bai du bikote gorriak. Eta orain ere, airez amaitzea lortu tantoa Goiuri Zabaletak, etorri dira, esan bezala atxeden zetera Eneritz eta Maite eta una proposa da partida eten eta apur bat arrasari buelta eman da ideia berriekin eta freskatuta kantxara berriz ateratzeko. Hori da, hor ikuste du botilero lanetan txupasua janaz argibideak ematen Eneritze hiloa beste atletikan bikote gorria elkarri animoak ematen, lasai ikuste ditu ondo aidea gauzak egiten eta Goiuri ja jeiki da partidakin jarraitzeko asmotan. Ez dute oztu nahi, partidan ontzentratuta eta sartuta daudela agerian uzten du horrek eta ez du denbora osorik atxeden zatean eman nahi izan, euren aurreko pilota eskatu dio Zabaletak epaileari eta pilota biziago horrekin egingo dute aurrera edo aurrera egiten ahaleginduko dira behintzat. Sake ona bebetik, baina Maiten erantzunare maila berekoa. Eta erantzuna parabola handiarekin, Goiuri aitez sartzeko aukera kentzeko balio izan duena. Txokoan utzi du pilota Goiurik eta gero txokoan barrena pilota moztu du Maitek eta tantoa lortu dute. Bai, hor 7 eta 9 marka gailuan 10 eta 6koa islatuta ikusi dugune batez, baina zuzendu digute gure lankideek 7 eta 9 marka gailuan. Hori da, hor Goiuri garroxa marrutzi du pelota, Maite atenta zeon eta gero restu barkatu eta tantu aitia lortu du bikote urdinak. Sake harra, gaiztotu intzaio, baina Leirek gerria sartuta ondo altxadu, aukerako pelota Eneritzentzat, Goiuri sartukoa. Eskuan pilota behar bezala sartu eta azkenean bipareta batekin erantzun dio pilotaka da horri Goiuri gorengoan korrika egin beharko du Zabalera, Zabaletik Zabalera deja da eta
Eneritzek jokaldi berbera jarraian egiterik ez. 10-7. Zuloak ikusi hortuko abila dela. Ikusten ari gatzaizkio Goiuriri. Bai, aurrez abipau bezala Goiurik ez du aukera hondik ber tantua bukatzeko, dakan txikienian ja tantua eharki bukatzeko lako, baina oingo hontan nik uste Eneritz bertan zola eta beha saiatu da jokaldia egiten hor fuerte botaiaz azpitikan zabalea eta jokaldia hona zan, baina txapazpira jontzeko. 10-7, sakera dator Goiuri Zabaleta, luze jarri du pilota, 6-3 laurdenetik ezkerrez Maitek eraman, Goiurik keinu eta Leirek atzera, bolea zerasora pasada Maite, txokoan luze utzi du pilota Goiurik, Maitek atzera eta Leirek bien tartera gaizto jarri dio. Eulatearrari berriz ere oskoz sartuko da jokoan, moztu Eneritzek kantxaren erdira dejada eta erdi aldetik Zabalera beste dejada batekin amaitu gura izan du tantoa Goiurik, txapara joan zaionez 8. eman die txapa kantariak Eneritzi eta Maiteri. Hori da, ikuste deu lehenengo partiako lehenengo zati hontan gauzak iztu dijoaztela. Hor leheno 3 tartia lortu badute ere berreze birea jarri dira. Eta hor txikuste dugu, hondik ez da hola ezer erabakita. Sakea luza jarri du. Eneritzek eta luze ez ezik aizto ere bai. Berriz ere luze, bolea zeraman. Leire oskoze kantxaren erdira luze antxean. Arrietak bolea zagintzera pasagura izan du. Goiuri Zabaletak oraingoan bildu. Maitek eraman eta bere buruari denbora eman da. Pilota erdiratu eta hor gainera etorri zaio, eskuinez jotzea erabaki du. Azken unean eskuz aldatuta eta ez du behar bezala pilota jotzeko astirik eta aukerarik izan. Bai, ikuste hori Maitek erantzuteko pelota zula, normalian ez ditu olakoa fallatzen, baina ingoan 10 puntain jodio eta tanto izan da bikote gorri jantzat. 11-8, Goiuri Zabaleta sakera. Sake gaiztoa, azpitik aterea fronti sardingurura, Goiuri gantxoa, bertan da Eneritz. Eskua azkar asko sartu dio, olea Maitek, Leirek atzera. Bilozia jarra eman dio hortzi. Hanketa jokatu du eta Eneritzeka ondo altxatu du pelota hori eta bai, bueno, jokua lasaituta ikuste dugu, bi atzelaia pelota luzatu nahian eta oingo hontan. Berriz ere bien tartera bideratuta, Maitek eramaterik ez. Leire lortu tanto hori hor ondo baztertu du. Eta 12-8, lauko aldia. Eta ez dakit nik ez dute luketen tanto boladetxoa egiten hasi eta ari zaizkiela ikusirik Eneritzek eta Maitek atxeden setera bigarren aldiz etortzeko garaia. Gauzak Zabaletaren eta Oskozen aldeko jartzen hasiak dira eta. Ba, bueno, indikane partida asko gehatzea, atzoko partidan ikusi genuen 14 eta 21 okerrez balimanao hiera eta oian azikoazten aurretik, eta azkenian 20 arte lortu zuen jartzia. Beraz, bikote urdina naiz da lauko aldiak indi joan indikane zer esan handia emango guela pentsatzen. Izango du gauzak ondo baldin badira behintzat eta ongi errekuperatu baldin bada behintzat, txokoan tanto egitea lortu du. Hor, ze pasaio Eneritzi? Ez dakit, hor ze pasazaion. Ui ba, orkatila. Erori eginda eta orkatila ez dakit bihurritu duen. Bai. Bihurritu egin du eta errepikapenean ikusi dugu. Errepikapenean ikusi dugu nienengoen pantailara begira. Bai. Bihurritua izango du atxeden aldia eskatu diote. Eskubiko orkatila hortan. Eneritzek eta Maitek Jose Mari Etxeberria Gipuzkoako Pilota Federazioko epaileari ea ongi jartzerik baduen. Maite horrari zaio masaje txiki bat egiten, gelotza jarri dio oierak Eneritzi horre apur bat eman egingo dio eta jokoan jarraitzeko eragozpenik ez duen izaten. 13-8 etenaldian nahi baino zertxobait gehiago luzatuko da lesio txiki honen eraginez, eta Maitek lehen aipatu dugu mikrofonoz kanpo denetarako balio duela, tarteka zuei masajeak ematen dizkizue eskuetan, eta orain ere
lan horiek egiten diardu Eneritzen orkatilaren jira horretan. Bueno, eta Eneritzia zapata jartzen nahi da, ja, kantxaratzeko prest. Ez da randiagirik izango ez duen seinale, pozten gara. Horregatik ez duen, aparteko eragozpenik izaten. Hemendik aurrera. Hortxeari da. Zapatak lotzen, Jera Iturriaga. Arizaio Zapataren korrela. Aixu eta lotzen. Eta tira, hor berak esan du. Ongi lotuta dagoela, ez zegoela zertan gehiago estutu. Eta grinatxu eta animoso jaiki da. Aulkitik horrek zerbait positiboa adierazten du, partidan sartuta dagoela eta ez zerraztuela izango hor Irribarren murritza egin dio Maiteri. Eta Orkatilea mugiarazi du, beraz ez du aparteko zerlarrik izango Eneritzek, pozten gara horrexegatik. Izango nuke niko indik mina akala, baina jokatzeko gehiago akala. Eta bueno, hortxe atera dira, 14 eta 8 oingo hontan ez du altxatzek izan Eneritzek, eta tanto bigote gorri jantzat. Pilota ireki du 14. hau gorriek egiteko Goiuri Zabaletak, eta azkenean tanto balortu dute esan bezala Oskozek eta biek. Atera du sakea Goiuri Zabaletak, erdikoa eskuinaz Maitek jaso, eta Zabaletari airez sartzeko aukera kendu. Maitek berriz ere atzera. Horrengoan Maite jakitun izango da aurrelariari gehiago lagundu beharko diola. Hortxe minarekiko kezkarekin ez delako behar bada nahi bezain bestetan sartuko Eneritz, oso garbiak ez baldin badira behintzat aukera horiek. Bueno, ez da, ikusiko dugu, beruan nik uste min gutxiok ikola, gero partida bukatzakoan. Eta gozutzean ja min gehiago sentituko la. Da, bueno, oingo hontan, tanto egarra du, hor pelota atzeatuaz da ondo baztertuaz. Eta leirek ez du eramatek izan, eta bueno, 9. tantua bikote urdinantzat. 9-14 badator sake ateratzera Eneritz Arrieta. Hor ikusten da pausoa ongi luza dezakeela, eta beraz ez duela aparteko arazorik bistan behintzat, eta zeuk esandakoa halaxe izango da gero partida amaituta bainotzean kontuak eta gauzak hobeto ikusi behar diren une hartan hasiko zaizkio nik uste tximeletak sabelean Eneritzi Orkatilaren egoeragatik, baina orain arte behintzat ongi ari dela ematen du. Hor une batez kezkati egin dio begira da Maiteri, eta gero aukera guztiak urdinek horriei Zabalik laga dizkietenez, txokoan tanto amaitzeko aukera ez du alferrik galdu nahi izan Goiurik, eta 15. lortu dute dagoeneko Leitzarrak eta Lanzarrak 15 eta 9. Amabost eta 9. La esango nuke hemen markagailu horren arduraduna ez da konturatu, tanto egin dute orain Goiurik eta Leirek sake bati esker. 15 eta 9 jarraituko dute, ala 16. ere emango diete. Aurretik doazelako haiek ere ez ziren konturatuko, baina 16 beharko zituzketen. Eta ez 15. Jera, 16 dituzte, 16 dituzte gure kontuak. Zuzenak baldin badira behintzat, oraintxe doakio Oiana Orbegozo horixe jakinaraztera markagailu horren ardura daramanari. Airez sartu da Goiuri, eta tantoa bukatzerik ez du izan, txapazpira joan zaio eta oraintxe zuzendu dute. 16 dituzte esan bezala Zabaletak eta Oskozek, eta 10. lortu dute Goiuriren akatsari esker Arrietak eta Mujikak. Eta ez dugun arazo handiek izaten, atzo ere Tafaian markagailu horren arduradunak izan zituelako lanak.
Uraxe kudeatzen eta gobernatzen eta gaur ere ez du horrelakorik beharremen azkoitian. Beste tanto bat jokoan, 10 eta 16 markagailuan gauzak zuzen esatera igaro gaitezen behingoagatik bada ere Zabaletak atzera. Aitak ere luze, Zabaletak sartzerik ez eta Oskozek jo beharko du pilota, bien tartera jaitsi, Eneritzek ezkerrez ireki, baina kanpora joan zaio. Kolpaketa hori, pilotaka da hori, Azkoitiarrari 17garrena lortu dute Zabaletak eta Oskozek. Bai hor, bigorriak ezkerra inguruan zeuden kolokatuta, Leire Berriz 3. kuadro inguruan, eta hor Zabalean zonzulua horra bota du baino gehiegi zabaldu du ezkerrakin. 17 eta 10, sake ateratzera dator berriz ere, Goiuri Zabaleta, 15 urteko Leitzarra sake gaiztoa, zeina Maite Mujikaren erantzunik gabe geratu baita, 18 eta 10 eta gero eta bide txikiagoa, Goiurirentzat eta Leire Oskozentzat 22. Sakez, hauxe izan da, zuzenean amaitzea lortu duen lehendabiziko tantoa, bestela ere aurkariak asko behartzea lortu du beste tanto zenbaitetan, baina hauxe izan da, sakearen bidez pilotaka da bakarrarekin amaitzea lortu duen estrainako tantoa. Goiuri Zabaletak sake bueltan hortxe torriko zaio aukera, txokoan utzi du eta Eneritzek enamaterik ez du izan, 18 eta 10-ekotik 19 eta 10-ekora pasagara eta berriz ere Goiuri Zabaleta aurrealdean jostari eta tanto erabakitzaile. Bai hori da, oso komoda ikuste hor aurreko joko hortan, oinguan lehenengo sakia luze ata du ezkerrea eta Maite behartu du hor ezkerrakin erantzutea eta gero batetikan ezkerrakin deja lagadu airian eta tantua eskuratu dute 19 eta 10 bikote gorri aurretik. Sake gaizto hau ere Maitek erantzun, Zabaletak txokoan dejada, Eneritzek ireki eta Leire sartuko da oraingoan jokoan, kontrakantxatik ia bildu Aizik egiteko aukerarik ez du izan. Maitek Zabalera jokoan hastera eta Goiuri atzetik sardadin behartzera. Goiuri kornabikoa gurpilik gabe, Eneritzek bildu, Goiurik sotamano zaltxa, txokoan dejada Zabaletak zertxo bait zabaleratua, oraingoan ireki, Maite iritsi egingo da eta pilota altxa. Goiurik teinu, Leire Zabalera, Maitek etorri behar Zabalaldera, korrikal, Goiurik txokoan barrena, pilota luze jarri, txokoan dejada orain eta Eneritzek jaso bai, baina bigarren botea egin ostean altxa du pilota Goiurik epaileari. Eskua altxata abierazi dion legez, 20 eta 10, tanto nasi hau eta azkenean honakoa ere Goiuriren eta Leirenen alde jauzi da. Bai, hor ikusi dugu aurrian dejadak eta moitu arazi dituztela bikote urdina behien tokitik atea eta zeuden, baina alare defentsa esendu erakutsi du eta azkenean Goiurik hor dejada paregabiakin lortu du tanto itea. 20 eta 10 markagailuan azken tanto bien faltan, txapelketako 10. puntua lor dezaten. Goiuri Zabaleta eta Irati Zabalaren ordezkapen lanak egiten ari den Leire Oskoz, ez dute baina Arrietak eta Mujikak beste puntu bat gehiago zakuratu gabe txapelketari amaiera emanaiko eta gogotik saiatuko dira. Atzo ale egin duziren eran 22. ura lortzen Eneritz eta Maite ere. Eulate arrakatzera, aurre aldera, txokoan barrena pilota luza jarriz, Leire Oskozek eta bipareta gehiagitxo zabaleratu du. Maite Mujikak, akatxonek 21. azken aurreko 15 eman die Goiuriri eta Leireri. Bai, nik uste hor sartuko bazan ez ustian harrapako gintula denok, inorkez genulako espero hori tia hor zeon tokitikan Baitek, indarra hundila eman berdalako, eta bueno, eman dio indarra, baino gehiagi, da azkenian Zabala juntzako. Azken sake ateratzera dator, Goiuri Zabaleta Leitzarra, lasterkaldi txiki-txikian, pilotari punpa eragin, eta urkariak ez ustean harrapatu nahian Zabalera atera du, txokoan goxo bai, baina baita txapaztian ere,
11-21 Erapolitean amaitu nahi izan du partida eta txapelketaren ligaxka Goiuri Zabaletak, baina ez du tanto egiten asmatu. 11-21 eta hemendik aurrerako sake guztiak Eneritzarrietari egokituko zaizkio. Hori da, leno aurreko partidan esan deun bezala Mañiri sake hori Zabale atatzia gustatzako bezala Goiurike gustuko du. Eta ikusi dugu ingo hontan, enparreiteu, ez duelako tantu abean ezun bezala bukatu. Eta Eneritzakea sake ona, ondo baztertuta. Sake luze eta gaiztoa, Leirek eraman. Eneritze kamua badu hor, biparetarekin, tanto egitea lortu du. 12-21 eta atzo tafaian egin zuten ikusita. Arriskua badute, Eneritzek eta Maitek, naroa. Bueno, 21 eta 11, 21 eta 12, tanto mordosia egin berko zituzten bukatzeko datan gaurko partida irabazteko, baina bueno, bikote urdinak ez du etxitzen, atzo ez zuen etxi eta gaur ez du etxiko eta azken egunen arte hortxe jarraituko. Eta Eneritzek herrian txapelketa puntu batekin, beste garaipen batekin amaitu nahiko du, ez dio pilotari punpa egokia eragin Eneritzek, baina ala eta guztiz ere biziki gaiztotu zaio sakea Leireri, atzera Azkoitiarrak eta Lanzarrak eramaterik ez lan nabazen hor. Eta behar bada nekearen ondorio ere izango zen, pros baitzegoen pilota jotzeko Leire, baina azkenean behar bezala ez du jo unaduraren ondorio zakaso. Bueno, eta 21 eta 13, nik uste hori bikote gorria lasai da hola hondik tartea handia alako, baina beste pare bat 3 bat antoingo bat zituzten, nerviosa jartzen hasiko ziala bikote gorriak. Atzoko urduritasuna eta izualdia ez dute oraindik antza denez Gerak eta Oianak eta behar bada urduri jartzen oraindik ez dira hasiko noski, baina oingo sake esan bezala beste tanto batzuk eginez gero urduri jartzen hasiko dira Goiuri eta Leire. Bueno, oingo sake honetan Eneritzi botia okerra indio pelotak eta sakia erdira atadu. Beraz ezin izan dira agintze erapasa saketik, eta nik uste du bikote gorriak ditula aukerak tantu egiteko. Goiurik jaitsi ez berak nahi bezala, Eneritzek atzeratu, Goiurik txokoan, Eneritzek txokoan barrena luze, gainera etorri zaio pilota Zabaletari, baina zelan edo alan atera du gorputzetik, txokoan deja da Goiurik, eraman Maite Mujika, Goiurik atzera, eta oraingoan biak jo ezin da geratu dira, azkenean biek tira diote pilotaka da horri golpea batera. Eta ez batak ez besteak jasotzerik ez dute izan Eneritzek eta Maitek atzean pilota jarrita amaitu da partida eta garaipena Zabal eta Zabala bikote titularrak lortu du eta honekin okerrezpa naiz txapelketan 10 punturekin amaituko dute ligeska sailkapenaren goialdean jarrita eta gaurko partidak ez zer erabaki gabe Iruñeko finalerdietarako sailkatuta Goiuri Zabaletak eta gaurkoan hemen izaterik egon ez duen, hemen egoterik izan ez duen Irati Zabalak 22 eta 13, haiek gogoratuko dugu hemendik 2 astera gaur 15 Iruñeko Labriz pilotalekuan jokatuko dutela euren finalerdia Ainhoa Ruiz da Infanteren eta Leire Galeanoren aurka eta ondoren bigarren finalerdia hemendik 20 egunera, hemendik 3 astera izango da Miarritzeko Plaza Berri Jaialai pilotaleku eder eta biziki azkarrean eta hor Maili Barrokalek eta Naro Agirrek jokatuko dute Gera Iturria Garen eta Oiana Gozoren aurka partida azkar joan da 22 eta 13 lortu dute garaipena Goiuri Zabaletak eta Leire Oskozek Eneritzarrietaren eta Maite Mujikaren aurka ikusiko zenuten moduan eta azkenean hau guztia 32 minutu eta 34 segundoan gertatu da, azkar errepasatuko ditugu lau pilotariek utzi dizkiguten estatistikak. Goiurik egin du tantori gehien, biparetaz eta atzera bina, sakez eta irekita bana eta dejadaz 5 galdutakoak ere, dejadaz egindako adina tanto izan ditu 5, alegia. Leire Oskozek ez du pilotarik galdu, atzean eta bien tartera egindako bana izan du eta beraz egindako tanto birekin amaitu du partida. Eneritzarrietak berriz sakez 2, biparetaz eta dejadaz bana eta atzera jota 3 tanto egin ditu eta
eta moztutako tanto batekin eta aldutako beste pilota batekin amaitu du partida Maite Mujika Eulatearrak, esan bezala hau guztia 32 minutu eta 34 segundoan gertatu da, eta azkenerako garaipena Goiuri Zabaletak eta Leire Oskozek lortu dute Eneritz Arrietaren eta Maite Mujikaren aurka, eta bigarren partida honetan ere zer jokoan ez zela aintzate txirik, gauza polit asko ikusi dugu, eta pilotazaleak gustura eta gozatu latza hartuta joan ahal izango dira, etxera. Hori da, oso tanto politak ikusitu eta honekin emango jo bukera adoz binakako txapelketako ligaxka faseai, eta orain entrebistekin gaurko saioai ere bukaera emango diogu. Eta pilotari batzuk atxeden hartzeko aukera izango dute, beste batzuek ez ordea, zuek finalerdietarako entrenatzen segitu beharko duzuelako. Hori da. Eta jarri zaizkigu, edo jartzen ari zaizkigu elkarrizketa setean partida irabazi duten Goiuri Zabaleta eta Leire Oskoz. Eta haien hitzak entzun ondoren gero Maiterenak eta Eneritzenak ere bilduko ditugu, baina aurrena garaiek zer dioten entzun behar dugu, beraz haiengan hurbildu eta elkarrizketei hasiera emateko aukera izango dugu. Hogeita bi eta 13, Goiuri Leirezuek lortu duzue garaipena, eta beste puntu batekin etxera pozik joango zaretela pentsatzen dut. Bai, arras pozik gaude, da hori da. Atzean bazenekien, nik uste bazenekien gaurkoan lan egin beharko zenuela Leire, parean Maite izan duzulako, baina ez diozu beldurrik izan lanari, eta askotan erakutsi diozu bizkarra. Bai, Maite arrasun gaitu da, eta nik ere, eta jain dugu partida pixket. Eta Goiuri aurrean askotan sartu denez, zuretzat akaso luzimendurako aukera gutxiago, baina aprobetxatu duzu. Tanto pare bat egiteko, bat atzean eta bestea bien tartera jota. Bai, Goiuri arrasun gaitu da, eta jain dugu pixket. Goiuri partida azkarra izan da, eta eroa alde batetik aurre aldean Eneritz eta zeu oso joko bizian eta alaian ikusi zaituztegulako, eta zeukera guztietako tantoa bukatzeko modua izan duzu gaurkoan. Bai, gustoa ez, olako partiu bat ateata. Eta, hasieratik gustoa sartu gabik, nik uste. Leire ongi baztertu dut eta Maitei gerrita jokatuz. Eta gero nik aurren eukita gaur egiesan aukera guzti gileia atea zaizkit eta oso pozik. Eta partida luzea izan ez denez, hemendik bi asteko finalerdietarako, neke txikiagoarekin joateko aukera ere bai? Hoi da, ongi tokatu zaiu aste honetan jokatzea, esku deskantzatzeko eta baita gorputzek, eta aber euneko eunen iristegan. Bi aste finalerdirako eskuak eta nola dituzu? Ongi ez, hemen zuloakin, baino takoa ongin da, minik sentitu gabe. Eta hemendik bi asteko finalerdiaz galdetu behar dizut orain, parean Ainhoa Ruiz da Infante eta Leire Galeano izango dituzue, Labrite derki ezagutzen duzu askotan jokatu baitzara finalerdian baino lehenago, baina partida gogorra izango da, Ainhoaren eta Leireren aurkako hori ere. Bai, aste honetan ikusi da ez, partidu gorra joan da, beraiek bik kriston bikotea osatzen due bai aurrentatzen, eta nik uste aste honetako bidetik joango dela, partidu zaila izan da, aurren asko jokatuz eta atzen bi bikote ongi hautsiz, eta gorra izango da, baina gure jokukin ateatzen baga, nik uste aurre iteko mok gaudela. Neure partetik azkena Goiuri nondik egin ahal izango diezu hemin Leireri eta Ainhoari? Nik uste gure jokuein da, ez? Aurren pilotan hasiz eta eiratik aukera donen bere indarra aprobetxatuz, pixkoa tarrimatuz paretara, nahiz eta Leire ezkerra izan, hoi ez, pilota mutu, bai eskuina eta ezkerrea hasiz jokue, eta nik uste hortik joango dela. Edarki eskerrik asko eta Labriten ikutsiko dugu elkar hemendik bi aste barru. Eskerrik asko. Hauexek irabazleen hitzak eta badatoz zintzo demonio elkarrizketa setera. Eneritz Arrieta eta Maite Mujika. Maitek zeuri hasteko egin du eman dizuen Eneritz, nahi izango zenuen herrian irabazitaz ligaxka bukatzea, baina ez da posible izan alere
partida oso polit batez gozarazi dituzue, bertara Azkoitira bildu diren zaleak. Bai, nahinean, txegia, terrisen zalako azkena zalako bat, iragaztie, baina, bueno, goiuri handi baten aurrein zaile, geuke ez dira igual geure maile iman, atzo partidu gogor batetik gatoz, bueno, aitzikitxik ez ditu, baina, bueno, hola gertadik. Gaurkoa ez da atzokoa bezain gogorra eta luzea izan, baina ere aurrealdean bizi eta asko sartu beharrean ikusi zaituztegu goiuri eta baita zuzeu ere, eta horrek noskinek eman izango du. Oraindik Arnasari behar bezala buelta eman ezin da ikusten zaitugu eta. Bueno, bazakio goiuri ze joku dauken, ez? Aurrin tikitaka bizitxe ibiltzeik, txokoa zabalea, azkar moitu erraziok, eta bueno, bai, aldan nahi diau, alau batzuta alau batzuk, beste batzuta ez. Baina, bueno, hola, berkaik. Eta tantotxo batzuk ere bukatu dituzu, aurreko kuadro horietan, joko alaia ematen den gunean, eneritz. Ba, igual hasieran, ez? Gero ja bukara aldea eta geuke gehitxu fallai hau. Eta behasek eixo azmei eta... Hola? Eta Maite zuri dagokizunez hauxe zenuen, txapelketa luzenaren azken partida liga eskari dagokionean eta baita txapelketan ere, ez zaretelako Miarritzen edo Iruñean izango, baina atzean gaurkoan beldurri gabe ekin diozu lanari eta Leire osko zatzean. Askotan ibili behar izan duzu, askotan ibili behar izan du Leirek atzean, zeure pilotaka den menturan. Sí, bueno, Leire o quien esté, la verdad que era querer trabajar, lo que pasa que no entrábamos, yo personalmente no he terminado de meterme bien en el partido y bueno, hemos intentado. Neritz, como siempre, pues muy busy, como decís, adelante. Y bueno, yo intentando tapar esos huecos, pero bueno, si no le pasas tampoco a Goiuri y entras en su juego, pues yo a veces el poder pasarle, pues no ha acertado y ahí está la historia. Aire erabilita normalean pasa zaitezke, defentsatik erasura eta gaur hori egiteko aukera batzuetan izan duzu, Maite? De aire, sí, bueno, algunas sí que he entrado, lo que pasa que... Bueno, hacer lo que puedes, cada partido es una historia y intentar de una manera, quería también arrimar, bueno, luego otras veces dos paredes también he intentado buscar alguna jugada o quedarme con buenas sensaciones, pero pues bueno, hemos hecho cosas bonitas también para terminar y no hemos acertado del todo, podíamos haber hecho creo que más y bueno, nos hemos quedado en 13, ya se han jugado muy bien y aplaudirles. Bipareta hori beste kanpora joan zaizu, baina egindako bat ere izan duzu moztuta. Sí, no sé cómo ha sido, pero bueno, yo he intentado ese dos paredes, la veía que podía intentar por ahí y bueno, se ha salido, son cosas, no hay que tener miedo, hay que echar. Eta zeure jokoan ohikoa denez, galdutako bakarra oso pilota gutxi galdu ohi duzu eta gaur ere bakarra galduta joango zara etxera, eulatera. Mira, pues eso es lo que intentas, ¿no? Pero bueno, en el saque también alguna, al pique, fallos que se hacen en los partidos, que es lo normal, y nosotras pues a trabajar, a preparar la siguiente txapelketa y a seguir disfrutando. Atzo jokatuta, gaur jokatuta eskuak zer moduz dituzu, Ongi, las manos la verdad que mucha suerte, pero en todo el campeonato no he sentido nada, pues bueno, si al final juegas 3 días seguidos, pues un poco doloridas pueden estar, pero la verdad que mucha suerte, de las manos voy muy bien y a gusto. Azkenan eure partetik, urrengo txapelketaren aurretik ordea izango duzu, beste partida bat gutxienez, Miarritzen edo Iruñean zeuek maila nagusiko pilotariok osatuko duzuelako jaialdia, eta horretako pilotalekuren batean ikusiko zaituztegu, Labritzen edo Plaza Berrin. Sí, bueno, las semifinales van a ser el día 7 en el Frontón Labrit de Pamplona y anterior a esa semifinal habrá un festival, vaya, un partido de pues las que nos hemos quedado en las posiciones de atrás y bueno, a ver dónde nos toca, tanto en Biarritz o en Iruña, seguro que estaremos allá. Eta naroarietan eri egin didan galdera berbera amaitzeko, hor presiorik ez duzu izango, motxila zamarinduta joango zarete bertara, eta alakoetan disfrutatzeko eta joko polita eta alaia eskaintzeko aukera gehiago egoten da, eta horretarako aukera ugari izango duzu, partida horretan, Maite. Sí, es eso, al final pues donde nos toque, tanto en Biarritz o en Pamplona, pues la oportunidad que tengamos de jugar es a disfrutar, lo mismo con la tensión. Yo, o sea, no es que ponga menos, sino que pongo la misma tanto en un partido de campeonato como en ese jaialdi, pues quiero hacerlo lo mejor que sé, darlo todo de mí y supongo que las compañeras también, así que siempre peleamos por hacerlo bonito y que disfrute la gente. Eta Miarritzen baldin bada, akaso bertan jokatuko duzun azken partida, izan daiteke?
Azken partida, pero testa txapelketa. Eta bertan jokatuko duzuna, kaso, Miarritzen. Pero ahí no me retiro, Zezaran agurtuko, baina Miarritzen jokatuko duzuna azken partida hori izan daiteke behar bada. No, cuando presentamos el campeonato yo dije que esta sería la temporada final, pero la temporada no termina cuando terminemos esta chapelqueta, sino que allá por octubre, noviembre, o a ver si tengo que seguir, no lo sé. Bueno, tira, behintzat jarraitzeari ez diozu baterik itxi, akaso... Por si acaso. Jarraitu beharko duzu, akaso. Gerri mateo zio, nipziat, aurten retiratzie... Ez geizki, beste bat o bi seguen berdi, porque hondik horrena behar ziok, danoik gerri matezio, eta ez zago erretiratzei. Akuiatu beharko duzu pixka bat, bai. Kalta zubira jantzi eta jarraia zan beste pixka bat ez. Segu errezeue. Hondik biarritzen behin baino besota joka berdi. Edarki baneskak, eskerrik asko eta Irribarre zoragarri horrekin zoazte aldageletara eta Iruña eta Miarritzen ikusiko dugu. Eskerrik asko esan bezala. Hauexek, bi galtzaien hitzak eta tira, maite oraindik gerra emateko egon badagoela, Jaun Andreok, eta hori pozgarria da. Maite ez da negatu eta gu kantxetan bera ikustea zerez, beraz Maitek beste pixka batez kantxetan jarraituko du naroa. Bai, hori da, horrekoan beti esan du bezala, azkeneko temporada ez da bukatzen txapelketa honekin, da hoendik beste txapelketa batzu azka bere maila erakusteko. Udaberriko torneoa etorriko da gero, San Fermin torneoa ondoren eta horren ostean udako txapelketaren ostean esango dio agur. Seguruenik pilotari edo batek daki jarraituko ote duen, oraindik atea guztiz jarraitzeari ez baitio, itxi. Oi, irusiente gunean bromazala. Tira, broma baldin bazen ez dakit, baina Irribarre batekin esan digu hori eta ia bintzat. Geuk sinistu ere egin diogu, eta tira, Jaun Andreok ligaxka bukatu da, gauza eder asko ikusi dugu 3 hilabete terdi luze hauetan, eta azken bi geltokiak falta zaizkie bi txapelketei, promozio txapelketari azkena finala, eta maila nagusikoari berriz, bi finalardiena eta final nagusiarena, eta oraindik nanoa gozatu latzak hartzeko moduan izango gara, finalerdietan pilotariok maila ematen baldin baduzue, naiz eta jakin badakigun erreza ez dela. Halakoetan zuen maila erakustea. Hori da, esan dezun bezala hoendikan txapelketa gehatzea, gaurkoakin ligaxka fazia bukatu da, eta nik uste laburpena niko positiboa dela, oso txapelketa erra izan da, maila honekua, eta finalerdiak eta finalian beste disfrutatzeko aukera akaun. Udalerri asko, astebururo zuek galtzatxuriak jantzeko aukera eta jokatzeko aukera, eta horixe nahi du pilotariak eta horixe izan duzue ligaxka luze honetan zehar 3 hilabete terdi hauetan. Hori da bai, oso eskertuta induen lanatikan eta esan dezun bestela pilotaia nahi duna partida jokatzia da eta astebururo ekitu partidak. Eta hemendik aurrera, bi finalardi falta dira, bi finalardi geratzen dira finalaren aurretik, Iruñeko Labriten, Ruiz de Infante eta Leire Galeano Goiuri Zabaletaren eta Irati Zabalaren aurka, eta gero Miarritzen, zeuek Barrokal eta Agirre, Iturriagaren eta Orbegozoren aurka, partida gogorrak eta zailak biak ere. Hori da, esan duzun bezala nik uste ez da hola ez erabakita, edo zein iritsi daitekeela finalea, eta bi partida oso on izango jala. Eta amaitu aurretik eman dezagun ordutegien gaineko zehaztapena, Iruñean apirilaren 7 hori domeka eguerdiz izango denez 11:00 hasiko da, igande goizetako jaialdiak bezala, eta Miarritzekoa larunbat arratsaldez izango da, apirilaren 13an, zapatu arratsaldez 6:00 aurrera, gozatu derrak hartu behar ditugu eta pilotazaleak pilotaleguetarako animatu beharko ditugu. Hori da, pilotazaleak onbidau, partida errak izango ja, eta bertan itxaran gozituztegu. Eta bertan ez baldin badakizue, Jamaika telebista piztuta edo eta Ados Pilotaren YouTubeko kanalaren bitartez partida horiek eta finalerdiak ez ezik finala ere jarraitzeko aukera izango duzuela zuzenean. Ligaxka bukatu da eta 3 hilabete terdiko fase luze hau amaitu denez, tarte labur bat hartzeko moduan gara astebiko atxeden labur honekin. Besterik ez pilotazaleok Azkoitiko gurea pilotalekutik eta hurrengo helburuak badakigu non izango ditugun, Iruñean batetik eta Miarritzen bertzetik, ean ere txapelketaren lehendabiziko fase luze honetan beste gozatzeko aukera izaten dugun elitzateke makala eta han ere bertan hartu ditugun besteko gozatuak hartu ahal izatea. Eskerrik asko pilotazaleok, plazar baduzue, astebi barrura arte izan ongi, eguerdion Azkoititik. Hori da, jo.